Nire 7 urteko haurrak ez du ur asko edateko ohiturarik. Bere ondia egiten duenean ur gutxiegi edaten duela iruditzen zaigu. Zer egin dezakegu haurrak ur gehiago edan dezan? Tenperatura altuarekin gorputzak ur gehiago galtzen du izerdiaren bitartez. Horregatik oso garrantzitsua da haurrak ongi hidrataturik egotea. Ura oso garrantzitsua da gorputzeko tenperatura erregulatzeko eta gorputzeko funtzionamendu egokia mantentzeko. Gorputzean ur falta izateak nekea, suminkortasuna, buruko mina eta bero kolpea sor ditzake. Gorputzean ur falta ekidite aldera, bero handi egiten duenean, naiz eta haurrak urik ez eskatu, ura sarritan eskaintzea gomendatzen da. Ura edatea kostatzen zaien haurren kasuan, ura edatea erakargarria egite aldera, botila koloretsua edukitzea lagungarri izan daiteke. Urari fruta zati bat, limoia, laranja, marrubiak, gehituz gero, zapore pixka bat hartuko du. Eta haurra gehiago anima daiteke edatera. Sandia, meloia edo marrubiak bezalako fruta urtsuak kontsumitzak ere hidratatzea lagunduko dio haurrari.